Sagar handira, ez? Sagar handia deitzen diote New Yorki, eta bertan Norreta Kirmen Uribe. Kirmen, Gabon! Gabon, arratsaldeon, hemen. Ze ordu da oin New Yorken? 5 eta 22. 5 eta 22. Zenbat egun, zenbat denbora etxe barruan, Kirmen? Hemen gauzak joan dira pixka bat, hola, eskalonatuta, eskalera batean, ezta? Igande honetan eman zuten agindua, ja gobernadorea da estatuko burua, New York estatuko burua ja agindu zuen etxean geratzeko, eta beharrezkoak ez diren lan guztiak bertan bera usteko, ez? Soilik janari dendak, eta botikak eta hor bezala, ez? Hoiek daude zabalik, baina gero kaleak daude utxik, ez? Ez dago taxi horirik, ez dago trenik, ez dago jenderik kalean. Sensazio bortitza izango da, ez, Kirmen? Irudi bortitza, esan nahi du. Bai, oso arraroa, ze New York jendea da. New York ez da, jendeak uste du, eraikin luzeak eta hori, ez? Hori da daukasuna buruan, ez? Irudi hori. Baina New York jendea da. Orduan da, jendea kalean, jendea lanean, jendea artea egiten, jendea idazten, kazetariak, zientzilariak, unibertsitateak, hori da New York. Eta orain, liburutegiak, eta orain, ez dago ezer, dena dago itxita, jende guztia dago barruan, etxe barruan. Eta hori izan da, igandetik aurrera, baina, ja, astebete geuk behintzat daramagu etxean barruan sartuta. Zenbat zaudete, Kirmen? Zenbat zaudete etxe barruan? Lau. Lau, familia? Lau, bai, nerea, ni eta bi umeak. Bi ume txiki, bai. Umeekin zen moduz? Kirmen? Umekin ondo, esan bezala hori, unibertsitateek ja itxi zuten duela 2 aste. Eta gainera hori polita izan zen beraien kabuz. Unibertsitateak berak erabaki zuen, Columbia, NYU eta hori denak erabaki zuten iztea alkatearen agindua, presidentearen agindua eta gobernadorearen agindua, baino lehen unibertsitatea ikusi zuen zer zetorren, eta gainera itxi zuen uda arte. Online emango ditugu klaseak eta uda arte. Eta gero, hasi ziren antzokiak, gero hasi ziren liburutegiak, hasi ziren tabernak, agindua jaso baino lehen izten. Eta pasaden igandean ja, alkateak esan zuen, ja eskolak izteko, eskola publikoak, ez zuen aurretik egin, ze bere beldurra zen, ume pobreak janaririk gabe geratzea. Esan nahi baita. Eskoletan umei jaten ematen zaie gozaria eta bazkaria. Eta ume txiro askok hori bakarri jaten du egunean zehar. Orduan alkateak egin duena izan da, janaria banatu egiten da eskoletan, baina ez dago klaserik, eta ordenagailuak ere online jarraitzeko klaseak eman egiten dira. Orduan, ez baldin badaukazu etxean, edo umeak ez baldin badauka etxean ordenagailu bat, utzi egiten zaio ikas dezan. Eta horrela, ja, astebete daramagu, etxean sartuta, idazten, Kirmen? Eskola ere online ematen du. Idazten? Bai, idazten. Koronavirusaren ondorioek inspirazioa edo eman aldizute, historia honi ze titulo jarriko zenioke, Kirmen? Amez gaiztoa edo olako zerbait, ez? Edo alako bat. Oso historio literaturan erabiltzen dugu hitz, potolo bat, deitzen da distopikoa, ez? Distopia batean, distopia da utopiaren kontrakoa, alako etorkizun erabat ezkor bat, eta hau da gertatu zaiguna aurretik neurriak ez hartzearren, ez da? Eta, hori idazten bai, gutxiz, umei lagundu behar diegu eskolak online ematen, eta ematen du orain denbora berreskuratu egin dugula, ez da?
ematen du etxean sartuta denbora daukagula, baina ez daukagu. Ez daukagu denborarik ezertarako. Estresatuta etxe barruan, no? Esango luke, eh? Etxe barruan zaudela eta ja hainbeste gauza behar. Nola gauden, zoratuta gauz. Horixe, eta hori da, eta tabernari bezako. Hoi da. Etxe barruan. Hoi da. Eskerrak, bueno, badugula, etxean egoteko aukera, eta hemen, bueno, hartu behar da. Pasatzen dugu baita ere, eta lagunekin, hartu behar da patxadas edo pazientziaz, ez? Oraingo egoera. Bueno, New Yorken dago Kirmen Uribe, historio distopikoa izango litzateke bizi duguna. Etorkizuna, auskalo, Kirmen, ia berriz elkartzeko aukera daukagun, berriz hitz egiteko, horrela harinago pasatzen baita, ez? Horrelako konfinamendu bat. Jendearekin hitz egiten, eta komentatzen, eta gauzak esaten, eta kezkak asaltzen, eta hausnarketak egiten. Eta liburuak idazten. Kirmenek agian hemendik zerbait atera dezake urrengo historiarako, Kirmen? Bai, seguru, ni dena nago apuntatzen, hori da inbar dena. Hori da. Zela joan egiten da, apuntatzen nabi. Eta irakurtzea ere beste aukera bada. Jendeak irakur dezala, hor, etxean dituen liburuak. Bueno, liburuak. Online ere irakur daiteke, eta badaude hor aukera pilo, esaten baterako Kirmen Uribek idatzirikoak irakurtzeko. Ez da plan txarra. Kirmen, besarkada handi bat, ondo segi? Bai, zuri, Claudio, musu handi bat. Musu handi bat. Agur, agur, agur.